bultzada, ez? Zeren, badakizu gaude jazza eta euskal musikaren arteko oreka baten bila, eta, bueno, urtetako lana izan da hau, hainbat grabaketa, trabajo de campo ditzen dena, kanpo lana egin dugula, bertsolarekin eta guzti, eta, bueno, guretzako bultzada izugarrizkoa eta aurrera egingo dugu indar berrituarekin. Pozik. Por supuesto, siempre es importante que haya gente que apoye el trabajo que se hace en el arte, en la cultura y que enfoquen hacia la música o hacia otras proyecciones artísticas es necesario, creo, ¿no? Las instituciones siempre tienen que estar ahí apoyando la cultura. Orain aurkezpen kontzertuak egingo ditugu, Madrilen hasiko gara, Klamoresen, gero Getxoko festivalen egongo gara ere gure laukotean, Morintxoirekin, eta jarrituko dugu gure ikerketarekin, abesti berriak lantzen, eta jazz eta musika, euskal musikaren elkarbizitza hau garatzen, hori da gure ideia. Urkiolara joan da, zapata burtu.